Kerman autostopean. Apa, nora zoaz? Bilbora noa, eta zu? Ni ere Bilbora, igo eramango zaitut. Mila esker, baina barkatu, noiz joango zara Bilbora? Ez bat presa daukazu. Ba, ointxe, duz ikuste, kotxean nagoela? Gauza da nik 2 ordu barru joan nahiko nukeela. Orain egitekoa daukate Lorrion. Zenbat denbora behar duzuzuk Bilbora joateko? Zelako zelen bat denbora behar dudan. Ni banoa, itzordua dauka Bilbon eta... Ondo da, itzordua daukazu Bilbon, baina zenbat garrantzia dauka itzordu horrek. Agian ez da horren larria berandu heltzea? Ez zoratu izarala, ni banoa. Geldi, badago beste aukera bat. Zenbat abiadura hartzen du zure autoak. Izan ere, beranduago irten da ere, azkarrago joaten bagara, ez dakit. Baina ze abiadura eta abiadura ondoko. Hori ez du nik erabakitzen, hori trafiko zuzendaritzak erabakitzen du. Ondo da, eta ordu bete barru irtengo bagina, zenbat atzerapenarekin hel zaitezke zure itzordu. Bueno, mira, ni banoa. Ni banoa. Zenbat abiadura hartzen du zure autoak, edota zenbat atzerapenarekin dator, esaldiak ez dira egokiak. Horien lekuan, zenbateko abiadura hartzen du zure autoak, eta zenbateko atzerapenarekin dator, esango dugu.